Itsasoak ekaitzak baliatzen ditu gizakiok kendu diogun eremua berreskuratzeko. Eta aldi berean, bere uretara botatakoak itzuli egiten ditu. Batea, estribor! Ai, babor! Ai! Ekaitz batetik, maitasun harreman baten amaieratik bezalaxe, ez dago osorik ateratzerik. Xaixama! Sekretuan mantendu dezakegu? Sekretu pian. Arraunlaiek topatu due. Honezkio herri guztia daki. Oain ari di autopsia egiten. Txoko zeo zer dakigu. Ez, kabroi horren berrik ez. Lehenbaile lokalizatu behar dugu. Eta Lucia zer? Istripuaren txostena iritsi da. Eskanerra egin arte ezin da jakin zaurien larritasuna. Oain sedatuta dago. Morgera guaz. Kolpe honek eragin zion eriotza. Ezin orain gaur zehaztu, kolpe zuzena izan zen edo eroriko baten emaitza, baina zauria mortala da, eta momentuan hil zen. Tori. Noiz hil zen? Froga gehiago egin badizkio data zehatza emateko. Ez dut data zehatza nahi, zure iritzia baizik. Biriketako ura azalaren usteltze eta zaurien orbainak ikusita, gorpu honek ez daramatza 2 egun baino gehiago uretan. Gainera inguratuta egon da. Inguratuta? Tori zela dakizu? Odola gorpuaren behekaldean metatuta dago. Zutik egon denaren seinale. Baina hil noiz hil zen. 5 egun. 6 gehienez. Itziar, esan. Non? Bai, orain txegoaz. Eta zu gurekin zatoz. Ez dago zalantzarik ona nola iritsi zen. Txoko alda. Jesukriston bile etorri za? Oaindik ez. Oaingo zurekin konformatzen naiz. Esan ba, ze bier dozu. Txoko ezagutzen? Ezagutu, larregi ez, baina badakin nordan. Bueno, nor zan.
Txokok ere hemen gordetzen zuen bere urpekari materiala. Urpekari materiala, hori surfisti esan. Nik dakitela ezeban buseetan. Hemen buseadori bakarrik dauke zeuren gauzak. Droga kontuek ez dago ezer honik ekarten. Ondo dakit nik hori eskerrak Jesu Kristoi... Oain ez dakat sermoietako denborai. Cruz doktorea? Bai, Nerea García, inspektorea. Noiz egin halko diot galdeketa Lucia Bilbaori. orain zedatuta dago. Atxedena behar du azterketa neurologikoak egiteko. Xoke goren etorri zen eta amnesia pasarte badu. Amnesia doka? Bai, oso ohikoa izaten da olako kasuetan. Traumatismoaren ondorioz. Istripuaren aurreko oroitzapenak ez dira ondo finkatzen hipokampo eta garunaren aur. Shock posttraumatikoa. Oraindik ez dakigu noiz berreskuratuko den memoria eta nola berreskuratuko duen. Bestela ez da larriegia eta baikor izan gaitezke. Bart ekarri zutenean zerbait esan zuen? Uste dut izen bat esan zuela. Josu. Bai. Izen hori zen, Josu. Josu, hori bakarrik. Bai. Gauza bat. Droga eta alkohol frogetan positibo eman du. Poraino zijoan. Esan, Lucia ikusi duzu? ez, baina medikuarekin hau naiz. Amnesia duela esan dit. Amnesia. Ez da gertatutako ezertaz akordatzen. Orain sedatuta daukate eta azterketak egin behar dizkiote. Komisaldian zaude? Bai. Aruntza noa. Nere zeizun den? Kotxe honek ez dutzupe gaiten. Aitarena zen. Erentzian utzi zian. Ezeben guztutxarra zureitak. Eta orduan zeatik ez dit peatzen. Zuzen zaude. Ez dakit. Alde egin zabila uste nabanean errazagoa zen. Orain ez dakit zer sentitu behar dudan be. Denbora beharko duzu. Denbora larregi emon dut guztioni. Denborak ez dauz sekula zer konbotzen. Nos arte geratuko zerrian? Ni bistez galdu nahian, ja? Bakizu ezetz. Baina, Josu agertu danez. Bueno, ja. Txokoren furgonetan mobila topatu genuenean, ihes egin zuen, eta orain ezin izan du presioa jasan. Ja. Baina Josu hilta desagertarazteko modu hori, tapanamenioarena, odolotzeko norbait dela erakusten digu, metodikoa. Ez du akats bat bera ere egin, ez du urratsik utzi. Eta orain batean bere buruaz beste egiten du zergatik. Bueno, akats bat egin zuen, Josuren etxean inhaladore utzi zuen, adibidez. Josurraik eta Txokok nolabaiteko trama bat montauta dokatela pentsatzia ez da erokeia. Hirurak zebiltzan droga kontutan. Bale. A ber. Josuk bere barkuan droga ekartzen zuen. Aspalditik egiten duen zerbait izan litekela badakigu. Txokok eta Raik droga hori banatzen zuten.
Baina zer gertatu da gauzako kertzeko? Bi hauek elkar ezagutzen zuten?